Bueno, aia, hau dena ondo doan, ematen du zuzenean gaudela. Horrendik esaten ari du dagoela 14 minututan, ez egin kasu. Delaya izango da zurazki. Enbaratxo bat eman. Kargatzen dira eta ikusten dudan ondo ikusten dela, eta azten gara zuzenekoa. Horrendik esaten ari du dagoela... Vale, primeran. Kaixo lagunak hemen gaude bueltan horrein honetan Crusade Kings jokoarekin, iriko dut Twitterra. Ondo ikusteko zozer esaten paidazue. Hemen gaude bueltan Crusade Kings horrendokoan, zuzenean 10. saioa. Eta, bueno, goizan joan naiz Bitrinaren bila, eguerdian aldu naizenean montau egin dute eta horregatik ez da egon bideoa, baina bideoaren truke, zuzeneko hau egiten nago, bale? Ez dakit ikusiko duzuen, baina hortik dabil... esok ez duzu... Bai, itxoen. Irudia onditzen badut, segundu bat emon, horratzean ikusten den gauzatxo hau, hori da bitrina, itxoen, zeiatuko naiz, hori ikusten den hori, ateatzean, hori da bitrina ikusten duzuen ezaoko gauzatxo batzuk jarri ditut ja hor. Zao, Pokemon, hainbat gauza jarri ditut ja hortik. Nire irudia txikiagotuko dut. Por txertu, ez dakit zergatik utzi duen estena honetan. Bestean azten bagara, normalean. Ez que hemen, ez dago hemen. Txen, errazago. Hortz. Igual handiegi orain. Uste dute hemen ez duela ezer molestatuko. Espero. A ver, ordun. Twitter bat. Fuera, hau hemendik. Olantxe. Administratuko dut. Dena ondo doa. Eta partida kargatuko dugu. Espadite. Segundu bat lagunok, mesedez. Justo momentu egokienean bizilagunak deitu behar dute etxeko atarira. Zerako momentu egoki ezta? A ber, ordun, kenduko dugu hemendik. Eta gure partida... Bueno, hau da nik hartu dut partida behita, hau da gure partida. Baina nik hartu dut pizkat eta aurrera eman dut nire kontura lanola largo eta malurte, gutxi gara bera. Eta... Momentuz onarteldu naiz. Momentuz. Bale, flipatuko duzu, orain kargatuko dugu partida. Kargatzen duen hau. Eta nik momentuz, jarriko dizkizuet estatuak, bale? Eta, hau, ikusten duzuen guzti hau neunaz. Osea, flip hau. Guzti hau neu lortu dut, neunaz guzti hau. Dena, osorik. Osorik. Nafarroako errezuma. Baina, orain gure partida kargatuko dugu, YouTubekoa. 26 de diciembre de 1098. Gure partida, eta ea honetara altzen garen, partidan be. Bale, hor gaude hemen utzi genuen, bale, kargatuko dugu. Gure Nafarroa, hain polita eta hain galanta. Haze polita den gure Bizkaia, haze polita den gure lurra. Bale. Ditugu, hau kendu ditzakegu. Hau baita be. Mendeko gule erregea rei Aznar el joven. Zenbat, zemen, movida eta uste hori ondo dara magu, bale. Eta, nik partida gortu nuenean eta aurrera eman nuenean hau konkistatu duen, baina hau konkistatu beharrean hemen sartuko gara, bestela gero hemen guda santua deklaratuko da,
eta Frantziak beren galtuko du, eta guk ez dugu nahi hori gertatzea. Beraz, lehenik eta bien beratuko dugu, ondo ematen da gurekin, armadak eta berzelan ditugu, 1200, teorian, saiatuko gara, honen kontra, declarar guerra, por Badajoz, enviar. Eta teorian, Gaztela, gure alde egin beharko luke, teorian, alandale, ezin diogu operitxo bat bidali. Joder, 400. Ostia, ez du ezer eskatzen, tipo, opari gisa. Gure tropak. Horaterako ditugu. Eta onarte, momentuz. Eta Gaztela zer dioen. Gaztelaren laguntza gabe ezin dugu ezer egin, hori argi izan. Espedut baietza ematea. Suposatzen dut baietz, nahiko pozik dagoelako gurekin. Por supuesto kontrale, vale, primeran. Eta holan ja hortik azten gara sartzen eta hori ja ez da deklaratuko guda santua. Eta hori asko lagunduko gaitu. Holan guzti hau. Cardenal, ha muerto un cardenal, pues me parece correcto. Muerte natural, joder. Vale. Sevilla eta sartzen da. Eta kapellan berri bat behar dugu. Pacificador ingenuo. Bastardoa jarriko diogu. Bastardo bat. Hori, kolore hau da gure odoleko semeak. Eta hau beltzak dira seme bastardoak. Hau da, gure... edo nahi bastardak berdin du. Tipo honen aita, pizkat puteroa zan, eta hortik joan zan semeak egiten. Dije abogar por el celibato y mis amigos tratan de hacerme al hedonismo. Probar algunos placeres. Hombre, gero eta zmegeio, gero eta beto. Gure odola aurrera atera behar duguta. Vale, honek dago gure kontra ia. Egingo duguna izango da Gartzia, enviar regalete. Talan postuko da, eta ziurazki gure kontra goteari utziko dio suerte pizka batekin. Edo eta indar gutxiago izango da, opitu, 80 soldadu bakarrik. Carcerar, tengo también por cierto. Vale. Ez dugu deituko, netarako ez dugu deituko Gaztela. Eta zuzenan bideliko ditugu gona soldaduak. Un bebé hijo nació de García. Vale, ongi. Ongi. Semeak, aita semeak gudan daude. Ama alabak ere bai. Zator, koitadu hauek datozte, justo gugana. Gaztela, Gaztela. Venga ya, Gaztela, tío, Gaztela, no me jodas. O sea, bai, sí, ahora vienes, no te jode ahora que me van a ganar. Benetan, batzutan, ilogiko aurkitzen dut Gaztela eta lakoak egiten dutenak. La orden de los asesinos. Hala, venga. Zer reglamatu esakegu. Dax eta bestea, bueno, ez du egingo Frantziaren kontraren zertan zertza Frantziaren kontrasteko indarrik Frantziari aurre egiteko. Pumba. Toda sentía curiosidad por los visitantes, pero tuvo el tacto suficiente para esperar a que el chambelán les acompañase a sus aposentos antes de empezar a hacer miles de preguntas sobre ellos. ¿De dónde venían? ¿Por qué esto tan...?
Espera Blanquete te presentaré a ellos. Sociale. Bai. Bai. Matxea bat izaten ari du hor. Giongi gauza ona. Bai, irabazi diogu, joder, 394. Zuzenean, armada lertuko diogu. Garatzen zezkion soldaduak, total. Seion bakarrek dira, osea, palkaso, patatas, pikuta bidaltzen ditu eta listo. Quizá pueda servirme, excelente. Netorriko gara eta xatuko gara revolta erditik kentzen. Hau, matxina da. Matxina da zabaldu zen tabernatik taberna. Azezelola pareak beratalen guzina. Trollararolalolalo, trollararolalolalo. Santuarik ez nio, ni ezkaizo ezadio. Eta hori, badago jarrita, badaukator jarrita ja nire super vitrinatxoa da, Alzelkapo daukan bezala. Eta goian jarri ditut egazkinak, behan zau, gero Pokemon, gero nasketa eta gero manga batzuk, ditudan 4 manga. Eta, bueno, hor gutxola era, aurrerago egunen baten, aurrerago pizkat gauza gehiago ditudanean, nahi baduzue, egingo dut bideotxoren bat erakusteko ze gauzak ditudan eta lakoak. Baina, hori aurrerago momentuz ez duko delako iaia ze, beste semetxo bat. Tener un hijo, bai, bi alabekin. Hor soldadu hori izango ditugu, eraz primeran, hau ja, erdizka dabil, erdizka lau eta purupupum. Gero, ea pizkanak azten garen Espainiako hegoaldea hartzen, eta gero jasazten gara pizkanaka ona. Guzti hau gana, eta bueno, guzti hau hartzera, Iparraldea, Ipar Afrika, eta bendik pizkanaka ona harteltzea, Jerusalen eraino. Baina, bueno, pazientzia, pazientzia. Horrendik urtezko falta dirata, hor guzti horretarako. 9.000, 200, ostia, -8, jode. Erazi behar diegu, baina egia. Los pies del rey Aznar. Vale, Reina madre. Bye. La reina madre. Ama! Gaur diru ez dakiz zer sort dugun edo ez. Ostia, zenbat konplot ditugu. Gure kontra, ostia. Hauge dira gehien bat lebak direra eta barralakoak. Mozkeatu egiten dira askotan. Baina olakoekin orokorrean postu izaten oidea. Gero dago beste metodo bat, esateko egiteko haiek utz dezatela -12. Eta batalla de Villarreal. What? Batalla de Villarreal? Tipo honek asmatzen ditu gauzak, Hau ez dugu egin. 99. Bai, hemen egin dugun burruka, bai, baina landaren eukan. Ez dakit. Igual denbora gehiagi pasatu delako eta orduan... Bueno, berdin dago. Totalaren saltuko gara sako berarekin, así que...
Yo gobierno mi rey de Navarra, toma por culo. A aceptar. Venga, fuera. Listo, de Torain a Buenvilla. Y tú. Listo, eta hori gartxelatua. Bara, hauek ondo daude, posik daude gurekin, eta ustut hemen zuzak, konzerla de independencia, hemen esaten da, normalen egoten da batela, otorgar, tío, cancelar, transferir, acabar complot. Otorgar, tacata, solicitar común, nombrar, transferir, carijo. Bueno, tú eres común, nombrar un comandante. Transferir de carijos, revocar un título, otorgar, encarcelar, concertar. Zut ikusten honetan. Revocar, otorgar, conceder título, enviar regalo, encarcelar, concertar matrimonio, responsables, educar hijos, transferidas. Ben bez dago. Bai, holakoak normalen abertu izaten ohi dira. Tu petición es justa. Ikusten. Caballería. Bai. Aceptar. Entonces yo te... Ya lagundu ez. Ditugu leba hauek. Lan solo dugu ya ditugu. Ibi, joan dira ja. Eta hau ziurazki. A ver. Hoy he pillado a mi pupilo toda torturando a una rata tras los establos. Pobre rata. Dejad que se divierta. Hablad sobre la bondad. Amable. Para matar. Mola, andar ez dira soldadu asko. Belasquita, ala, beste emakume. Oh, hostia, gemeloak, Diego. Hostia, bikiak izan ditugu. Hostia. Hau eskonduta dago, bai, hau da. Tocado de Valencia. Bale, hau eskonduta dago. Ondo, beste emakume bat. Eskondu behar dugula. Era Madrilenean. 0 urte ditu, beraz. Un bastardo. Era gulodoleko. Bueno, Madrilenean jarrita gulodolekoak izango dila. Ordun. Ta falla. Eitu honekin. Bai. Epa. Nahiago dut, nahiago dut prestigio bizkat galdu eta gulodola mantendu. Orain hemen mutila danez, ez dago egongo adinolako arazorik. Jarortzen dugun lan kategoriako bat. Handaltakuna esaten dena. Lau, bost. Entzoi dezau. De la Toscana. Ah. Zero, ez dugu lortuko. Orduan ondo. Ale. Listo. Bisemeak eskonduta. Tener un hijo. Ondo. Lortu dugu. Ahora mejora administración. Ondo. Un día al pasar cerca de un monasterio os topéis con un monje sentado pintando un campo. Comprar el cuadro y los pondré. Vale, ondo. Gure seme guztiak eskonduta daude, hori ona da. Eta ona eta garrantzitsua gainera. Horrek esan nahi du, momentuz gulodola azalgo dagoela. Atxo jolazten alen nintzera barri gauean, gauza bat ikasi nun, eta da,
Dakizuenez, hemen Espainiako hegoaldea, dago Andaluziako erreinua, Nafarroakoa, Kastilla eta Aragoi. Bueno, ba, 100 urte pasa ostean, lurralde bat, erreinu bateko ustendu izateari eta bakarrik beste erreinura pasatzen da izatera. Eta hori benetan, bueno, bitxia, ezberdina edo, ez? Hala nola, berreun, ongi, hartu dugu. Bale, joango gara hauen bila. Pesatua jartzen bazari, zuen bila lehenengo, niri bost, batak zin besteak. Total guztiok ikosari, así que... Fuera. Eta orain hauek, hauen bila orain. Hauen bila. Mencionan carrera eclesiástica y tal. Zaki eta holonan, Eliza hortik dago lagun. Zertaz ari zara etxe egiten, zer? Elizan dago, Ez dut galdu erratu zarera y tal. Bale, 1,9. Ongi iguaz, ongi iguaz. Gero hauekin bukatuta, hemenik sartu halko gara. Lehenik eta hain pizkatlopak errekuperatu, gaztela gurekin posi jartzea, eta guzti betiko movida guzti horiek. Bale, ongi. Postun soldadu bakarrik galdu ditugu, ondo. Ondo. Eta den iratzen da beste bat, bueno, hau zuzenean. Eta listo. Orain, Cáceres. Soldadu hauekiko akatuko ditugu. Laurehun dira. Ona, Cáceres era, orain bai. Ondo goaz, ondo goaz. Ez da batere txarto. Gure konkistak. Ze, ya regalo. Eskabira posten diren. Pedir rescate. ¡Ja! Primo. Tengo encarcelado a mi prima. Botako diot hori. Zer esaten didan. No, dirutxo bat ordentzen badigu, pues bueno. Mi hermano amado, bendiciones para ti y tu casa. Acepto pagar tu rescate para que vuelva sano y salvo princesa Velasquita. Vale. Hombre, atxilotuta bat zegoen zergatik izan, baina bueno. Solicitar comunión, concentrar, educar, encarcelar. Nada, enviar regalo. Momentos SBs. Gainera posi daude gurekin. Zeratik da orokorrean. Título del condado de Zaragoza. Propiedad de la corona limitada, impuesto feudal. Claro, lebak, bereziki movida gehien dira leben arazoa. Eduko ditugu momentuz, pizkatxo baten. Ea posten diren. Esko ditugu gure soldaduak. Ez direra asko, baina bueno. Horrekin pizkate konpontzen badugu arazoa, ba ondo. Zemia zeion ditugu. Uste hor dator laumiako armada bat. Urroka hori nahiko defisiboa, nahiko garrantzitsua. Gongo gara, haien bila, 4.800, ia 5.000 dituzte, Se ha convertido en complotador amateur, joder. Complotador amateur, ojito. Baina konte demora erdizka. Ondo. Iaia gudau irabazita, iaia irabazita deko gudana. Irabazten guaz, ondo. Eta ona datoste ezta. Badajoz, bai.
Badajozera. Bai. Neko daude beste mila. Epa, ona orduan. Eta kanciller izango da. No, adibidez. Bat jautzi du bertan bera konplota. Eta zazpi ez dauka lan mehatxu gehiagi. Mayordomo. Zeu, ale. Ongi, eta orain armada hau. Hain armada hotxo hori, txikitxo hori. Akatzera. Akatzen dugun armada txikitxo hori. Ongi, hauen bila. Ez dakit onartuko duen, Na, oraindik ez. Guk. Euskaraz. Zuk. Zergatik ez. Terlotó una revuelta importante. ¿Vas a ellos? Teoría de la corona. Hostia, es que media ya igota ya estén a... baja momentu ondo dago. Investidura libre. Momentu hau hortik utziko dugu. Gero hau jaitsi dezaket, pixka bat autoritate minimoa, lan pixka bat posago daude, baina lebak galduko ditut, eta momentu zizkit interesatzen lebak, galtzean lebak asko ez bai ditut, eta Victoria o muerte. Joder, 2000. Hostia. Ematen dizkiguten jadakea, ez oraindik ez. Ez guk nahi duguna, baina. Ez gure naia, ez du bete nahi gure naia. 1102 urtea, ja da. Uda batetan, benetan, denbora pasatzen da, ostia. 2000 soldadu. Bai, heldu. Heldu lasai. Zonbia joango galera. Kaixo politak. Hiltzeko prest. Eta horrekin ja irabazita. Burroko honekin ja irabazita dana. Txof. Listo. Bakea eskaini. Bai. Ongi. Orain titulo hau. Usurpar título. Emirato de Badajoz. Usurpar. Aceptar. Listo. Eta orain hori titulo hori da galdu daitekena. Orain gure armada konporatuko dugu. Hau ja, beste, hau ja, deseginda, eta orain ayuda para gestionar, vale, bai. Egingo dugu, bai, holan ja dena banatuta geratzen da, bakarrik, osea, eta listo. Listo, bosten. Mariscal. Bazuk izango zara, ale. Eta, zein atera daiteke, Ducado de Badajoz, Condado, vale. Gustau joan daitekenez gure korotik kanpora, eta ez dugu hori nahi, kortera goaz, hau da, kortera jo egiten dugu, eta... Tusorin, honetara esto, título hacendado, Ducado de Badajoz. Enviar. Listo. Eta mayordomo aldatu digute. Mayordomo jarriko dugu
Nek ez dago pozik gurekin. Hau, adibidez. Zen naval. Vale. Momentuz ondo doa gauza. Lortu dugu hau. Ja hemen frantzesta sartuko, bale, segundutxo bat. Gordeko dugu, bada espada. Gordetzea olakoetan ja, hau ja behin pask, ba, gordetzea ez dago txartu. YouTube, guardar, aceptar. Bada espada, hau da, bada espadakoen mundu honetan. Ez dakigulako zer gerta daitekeen. Eta orain, gorde zen pronto. Konprobatuko dut dena ondo doala. Ematen du baietz. Hau ez da berotzen. Bale, ongi. Eta ez duzu ezer komentatzen, ez ezer. Bale, eta 6 minutu dara bagu. Twitter amagost, notifikazio bat. Eskerrik asko inditoten fap horregatik. Mila esker. Oh, sazuraldi den Minecraft gehiago dekogu. Interesante. Bueno, hori esan da, jarraituko dugu gure nafar errezuma aurrera eramanez. Eta behar dugun oraintze bertan da, tipo honek gurekin posago jartzea. Esa llamada la guerra. Hori pizkat putadatxoa da. Norbait kanzillarra galdu dugu. Joder, bi apaiz ditugu bakarrik. Lan posposi gurekin. Teólogo erudito. Humilde, avaricioso. No. Estresado. Tocado por miras. Es como si Midas hubiera tocado realmente a este personaje. Parece que nunca le falta el dinero. O sea, vamos. Dirutza soberan duela. Convertirse en mayordomo. Convertirse en mariscal. Vale. Ba, momentuz. Oiek bi utxiko ditugu hor. Zitugu matxinadak ez ezer, ez da, ez. Ikusten. Piskat, lortu dut ikasi dut matxinadak kontrolatzera honetara. Hau da, era honean. Horrekin sartu da gara. Frantziarekin. Negro tenía a favor del rey Henry el borracho, ojito, el borracho. Eres un borracho. Yo no soy ningún borracho, ¿te ha quedado claro? Yo no soy un borracho. Vale, dirua be akumulatzea edo batzea ondo datorki igu, ez dakit, bai, ikusten sort dugu hor dirutza. Vale. Orduan, dirua batzea ondo datorkigu. Ondo datorkigu. Alde batetik. Eta estetik, ba, pizkat gure etlopak errekupratzeko. Mi conocimiento de las espadas se extiende solo hasta el punto de cosas largas y puntiagudas con las que golpeas a las personas. Solamente de pedir la ayuda, bai, hori da interesatzen seguna, gainera. Zenbat urte dituzu, gota dartxe, orain gazte zara. Jode, eta dituzu zenbat semeia. Lau, jamon la leche. Obispo de Guadalupe. Ongi. Crusader Kings. Los cristianos que peregrinan en Tierra Santa sufren todo tipo de agresiones y las rutas no son seguras. Con el fin de proteger a los peregrinos y salvaguardar Jerusalén para Cristo y los fieles cristianos, su Santidad Papa Celestia II ha autorizado que las fuerzas cristianas conjuntas lleven a cabo una invasión inmediata. Este hecho marca el inicio de una nueva era de guerras santas cristianas a gran alcance, las cruzadas. Deus Vult.
Vale. Hola, este se me va. No es que vaya hecho. Estás hecho un follador, chaval. Envié al mayordomo alcalde de Pierres a supervisar la construcción en una provincia y el edificio se vino abajo casi de inmediato. Madre mía, luego le mandé a recaudar impuestos en una de las provincias más ricas y él volvió con mucho menos de lo esperado. El alcalde de Pierres carece de la responsabilidad necesaria para realizar incluso la tarea más sencilla. No es lo bastante bueno. Tarrek suposatzen duela una izan mayordomo, honek, concedido. Concedido. Se hemos dado de armada, ondo. También esebes, vale. Zuk darama sorguda encontrar el gabatxo este. Zoa zela galtzen. Eta galduko duzu, nik ez dakit zertako sartzen zen Frantziaren kontra, benetan. Zauka zentzu askori, baina bueno. Frantziaren aurre egitea... cruzada por Jerusalén. Deus gult, Jerusalén da... Hau. Enmoko ingurutxo hau. Bale, guzti hau. Honegatik da cruzada. Guk ez gara saltuko zeigu interesatzen. Hain urrun joatea. Guk hemen cruzada propia dekogu. Mariscal, zen capellán, canciller. Joder. Honek capellán izan nahi du eta honek mariscal. Bueno. Es que mariskalarekin ondo gaude. Eta honek zer izan nahi du? Canciller. Esta es una avaricia, este que tiene. Cerebro teológico, iracundo, confiado, tímido. Es hori da hau da, capellán, es honek, hau da, estresado. Bueno, ondo. Castro, cruel, sociable, justo, erudito. Hau hartuko dugu momentuz. Ez eta estrangeroa izan. Eta guk ez eraman urte asko tronuan. Gure eta noiz hil zan, zin urtetan. 74. Darama, joder, rei, no me acuerdo. La de 75. Osea, guk hartuko noen tronua del 74. 74 y 20. Justo, osea, guk hartuko noen amasi urtekin ja tronua darama gu amairu. Hombre, darama gu amar urte baino gehiago, ez da gutxi ja, poterean. Pues no, ez da darama gu amar urte, tan siquiera. Uste noen baietz. Bueno, sebes. Osea, claro, amar urtetik aurrera ja aldatzen dira gauzak beti. Orduan asko ezin zaigu falta ia esan da, la humilla. Armada polita. Vale, zelan dago gaztelako jauna. Nusiru. Nusiru. Vale, lasai. Denbora. Zimeno. Hartu du bere amaren fazetak be hor mutikoa. Eskonduko dugu be. Ja norbaitekin. Doble con eskotxo bat. Isabel, cortesana de Alto de Aragón. Vale, adjudicado. Baina gure dolekoa da, beraz, primeran. Vale, Nusiru. Orain ezin dugu asko gehiago egin. Txero mardu denbora pasatzera. Eta holan ja gero guk hasial gara berri sortik gudetan sartzen. Hemendik eta hortik, hemen daukate ez da matxina da ez. Granada. Hau hartu. Hauena da.
Emirato de Mallorca, ja, baina... Honen menpean egongo da, ziurazki. Emirato de Mallorca, no. Honen menpe. Dominio del jeque... Pues que ba, orduan, honen menpe... Ba ez, independentea da. Bitxia. Bitxia, berez bitxia. Hor, bakarrikote, bueno, irlak bez ez da beste ezer. Un hombre que afirma ser señor desaparecido hace 7 años y Juan mi castillo. Vale, bai, onak izango gara. Momentuz bai. Momentuz. Mementuz. Zer. Hau, ordoa. Minus bi. Balauden ondo. Zer, hau izan ezik, gartzelatutako. Bueno, claro, gartzelatuta da. Como para que esté feliz. Vale, hortxe. Aize polita den Nafarra. Ardo gorri naparra. Nahi nuke oraintze dan. Oraintze bertan. Mozkortu arte. Gudena da moida bakarra, Zein, eltsuliko dugun... Zor dugun dirua. Orain jaztugu ezer zor. Eta hori be, guretzako beto. Fama hobeagoa emango digu. Usten duzen ez hemen. Judíos expulsados, es. Peor de caballería. Experto en montaña. Vale, ondo. Frantziaren kontra amaitu duzu deia da. Ez jarretzen du. Eta deitzen dute etxera, ze ondo. ¿Sí? ¿Hola? Sí.
Propaganda! Así, mayúsculekin. Propaganda! Joder. Hostia. Apurtzen dudala, me cago en la leche. Ez nez konturatu honetaz, apurtzen dudala kasko enkargadorea. Propaganda, mayúsculekin. Ondo egina. Propaganda. En fin. Ez dakit zen Jasteleko propaganda, ez dakit ze punturaino Jastel egin dezakete esaten duten, ez? Esaten dute, bueno, enpresa guztiek esaten duten, azken finean, ez? Hartzeko, hau da, oberena, kalitate oberena, ez dakit zer oberena, dena oberena. Ez dakit ze punturate esaten dutena egia den, zeren eta Espainia mailan linea propioak dekotena dira... Kapellan, venga, jarriko diogu. Dira Movistar eta berez, teorian, Euskaltel ere linea propioa zituen. Orain gaur egun ez dakit Euskaltel nola dagoen, Euskaltel erosi zuelako uste dut, ez bana biltzarto, atzerriko enpresa bat. Orduan ez dakit nola dabilen gaur egun Euskaltelen moida, baina Movistar fijo, dala Espainia maila, fibrako linea propioak dituen enpresa bakarra. Fibra eta, bueno, interneteko linea bakarrak eta beste enpresa guztiak, Espainia mailan, beste enpresa guztiek teorian alokatzen diete lineak beste enpresei. Osea, beste enpresak Movistar eta Euskaltel, baina txoet, ez dakidala gaur egun nola dagoen, baina Movistar gutxienez holan da. Eta orduan beste guztiek Movistarrei alokatzen dizkiete lerroak, bai. Orduan, hori dela eta argita garbi, Movistar noski bere no esaten da, bere arpideun da suscriptor, bere klientei edo bere bezeroei prioritate emango die. Orduan beste guztiek momentu guren batetan jaitsi behar badie, beste enpresei jaitsi behar badie, momentu batetan ematen dien konexioa egingo da. Orduan el destino me sonríe. Hola, otra berriz. Joder, va a parir más que su madre. Bitu, guda... Doa irabazten. Hau? Joder, derrota tras derrota, macho. Madre mía. Labraun, es que 6 mila, 3 mila... 20 mila, eta hemen 3 mila... Es que horren kontra zelengo duzuet, txo. Orduan hori. Joder, beste semalat izango dugu. Madre mía, 2, 4, 5, 6 ado, allá. Bueno, se va a quedar ahí el de la auta es urrengokoa, se le va a quedar a la mujer el... Bueno, zuek ulertzen hau zuen, zer. Ze korputxeko tal. Ya está, metodu frantxarekin guda. Esto es el lortu argita garbi, o sea, ezin zuen, o sea, Francia se saca la polla y vuela al escenario directamente. Oye, comprobatuko dut, hau dena ondo doan. Ondo doa, nos has pirado, jode, ze ondo. Mendik ezebez. Kaixo Aimar López jauna, barkatu, oraintxe hartan ikusi dudala. Duela 20 minutu idatzen hauzu, barkatu benetan. Kaixo lagun. Espero du guztoko izatea bideoa. Onko ez dakik jarraitzen duzun ikusten, baina bueno. Zer ez gehiago zango nuen? Egon naiz ikusten, egon naiz begira, pentsatzen ari nintzen teklatu mekaniko bat erostea orain, zera, urtetetza izan dela, urtetetzean ematen zaten diruarekin Martin Arrantzalea, eta diru pizkatxo bat aurrezten, pentsatzen ari nintzen, teklatu mekaniko bat erostea, baina pentsatzen ari naiz momentuz aurrera botatzea, orain deko dan kaka mierda teklatuarekin pizkat aurrera botatzea, eta mendik, osea, simena gotezan eta falla. Ta falla la cabeza, es lo que ta falla. Ta falla la cabeza.
eta txartel grafiko berri bat erostea. Eta atzo egon nintzen ikusten, Asus bakizu Asus eta Nvidia egon zen denboratitxo bat, batera lan egin zutela, eta altera zituzten GT eta GTX gamak, txartelak, eta egon nintzen ikusten GTX 750 Ti, behiratu behar dute txartel grafikoetan GDDR5 dan, hori bai, behiratu behar dudala, baina beste guztiagatik 2 GB RAM, lauka soportatzen du primeran, eta irakurri dudanez, Battlefield 3 azul uste azdar. Battlefield 3 FPS-etan mugitzen du, eta bar, eta topatu nuen dago eta €9 gatik. Eta egon naiz pentsatzen behiratzea pizkatxo bat gehiago, eta ea topatzen dudan pizkatxo bat hobeagoa den pizkatxo bat gehiago, pizkatxo bat diru gehiago ez gastatxeagatik, ja, bueno, ez gastatxeagatik dirua bezik, eta ja, sartuta aldatzera txartel grafiko, baina pizkat hobeagoa den txartel grafiko bat hartzeagatik, bale, primeran. Eta ea aurkitzen dudan, baten bat, pizkatxo bat hobeago. Claro, dakoan arazo larriena da, nire monitorea VGA da, eta adibidez, aurkitu dudana, dauka VGA badauka, baina besteetarako, egun gehienetarako, beharko dut adaptadore bat, ziurazki, edo DVI-D, DVI-C ustu dela bestea, edo HDMI-era, edo dena delakoa, ziurazki adaptadore bat beharko dut. Baina, bueno, ja hor jarrita ez dakiz zer konkistatu oraintxe bertan. Zer konkistatu. Igual, hau, abartu aiten badugu Bellako kondadua, dukatua, eta hau, mementuz hau. Hala, pizkat erraza, simplea, enviar. Ai, eskura daukat. Venga. Orain, hori. Guerra Santa por Murcia. Aterako ditugu gure tropak. Momentuz gureak bakarrik aterako ditugu, Ea gaztela laguntzen digun. Principios, lebak ez baitugu labiltzen basko zere hobeto. Por supuesto que ondare. Así me gusta, compañerito. Hor dator gaztela laguntzen. Me cago en sos. La cosa profesional. Vale, super desastre. Otro dago bilpatzen, armada guztia. Zazpinilla, sortzinilla, 10.000 lortuko ditugu hortik. Eston lehenik eta bain behar bada joango gara haien armadak lehertzera. 14.000, txabal. Honen bila joango gara lehenik eta bain. Osa, fijo. 4.000, 5.000 izango ditu. Gaztela gurekin dator, lo diciendo a Cuenca. No te cuenco nada. Baitu, orain datorko gana. No te cuenco nada. Y te lo cuenco todo. Vale. Joder, 6.000. Nik eta ditute lebak, baina, bueno, lebak momentuz ez ditut aterako. Lehenik eta honen bila, eta gero joango gara Bella hartzera. Jose fuma, perezef Bella. Na. Ze polita den gure Nafar errezuma. Nafarroako errezuma maitea. Eta gero metzen dugunean Crusade Kings, ustut 1.200 da piku garren urterate jolastu aldala. Eta gero hortik pasatuko dugu Europa Universalizela, aurrera jarraitzeko. Hartuko ditugu hauek lehenengo. Holan ematen digute, osea, hauek direnez gure helburua konkistatzea lehenik eta bain indar gehiago edo guri irabazteko harina irabaziko dugu. Pasado y presente.
Eu quero te falar, se intrometeu, gero konkistatuko dugu beia, eta holan ja hemen gutxi gara guk ja gaude egiten, asterarako egiten gauden nolabaiteko, oye, gracias, Castilla, me cago en sos, esan, onaino nahi duzula eta listo. Ezin dugu eraso egin, baina, bueno. 1300, lau mila, me cago en la leche. Este lau mila soldadu hor. Ahilda... Hostia. Hostia. Hilda justo errega, ¿qué me estás comentando? Uf. Justo izai erregea eta... Hostia. Ah, qué putada. Si no... Eskondo, beste da eskontza bolita izango litzateke hor. Eta gure semea izango luke bai Gaztela, bai Nafarroa. Gu gana datorren. Eske, gainera ben 4.000 soldado haue... baina hemen daude okupatuta momentuz. Beraz ondo. Eta amabortz. Empiezo a pensar que Adoltza... ez, eskonduta gaude. Mesedes. Eskonduta gaude eta guk emazta dekogu. Eta semea gainera. Mesedes. Hostia, 9.000. Hostia. Zutu dugu gana datostela, oraintxe bertan. Condado de Calatrava. Ala bari. Corteza o batería eta listo. Tómate otro hacendador. Pues no es Calatrava, venga, fuera. Guganadator. Guakatzera dator. Gaztela. Hemen dago la burruka, ez hemen. Gaztela? Me cago en la puta. Benetan, chaval. Batzutan gaztelarena, ez dut ulertzen inondik inora iarena. Batzutan iaren mobidak jokonetan ez dut ulertzen inondik inora, benetan. Osa, ulertezina. Benetan, osa, batzutan, jokonetan batzutak ia eginten dauena ez dut ulertzen. No dukat boterea? Bai, denik eta hain hauek akatu. Osea, 1.200 dira eta hemen daude beste 5.200. Osea, armada bi hauek akatu behar ditugu, baina ja. Vale, ongi. Terrein beste armada guztia. Gehiagi direra. Hostia, frena al carro. Vale, baina guk bakarrik gaude 3.000, 4.000... 5.000 en kontra, vale. Osea, ez dira guztiak gure kontra joango, vale. Uste dut. Ejército alcarras. Ez dut ezetz, bai. Hostia, bai, denak doazte gure kontra. Hostia. Ez nuen hori espero. Hostia. Nuen hori espero, txartu egin dut. Nire lebak behar ditut, oraintze berton. Ona, hobeto.
Guztiok onaldu zuen bezain pronto. Hostia, ez nuen espero 10.000 soldaduen kontra egingo nueni. Txatzen nuen bakarrik atal baten kontra egingo nuela. Bez, olakoetarako lebak ondo gordeta izatea. Emergentziatarako. 1-1-2, por favor. Opa. Bueno, ez dugu asko galdu bez, lasai. Kastelor justo matxean bat dauka. Que putadon. Gainera, erreklutatu alditugu mertzenario batzuk. En plan merke. Berreunda hogeita bost, 3.000. Hauek. Beste 2.000 gehiago dira. Horrendik irazkinetan gaude. Esan da... Plus... Horrendik ez dute fakturatu... Joder, ez que izango dira 8.000 eskaz. Joango gara buen bila, momentuz. Zatuko gara hori bizkat gora eramaten. Gainera justo gaztela izan du arazo hau eta... Kriston putada da. Vale, ona. Zatuko gara 10.000 soldadu hauek akatzen, banatzen doazten enean. Eta adibidez orain, banatu direla, bakatu alditugu. Zagertu dira. Zaiatuko gara, zaiatuko gara 5.000 dira, baina zaila gaitezke. Baten dira basiko dugula, baina baja asko ditugu. Que me estás comentando. Kriston victoria justoa izan dugu oraintxe bertan. A ver, Hala buekona. Eta orain egingo duguna da Ireun eskatu eta Uztuneko gularik hau kontratatuko dugu ona etortea edo narte total hauek batu eta aurrera. Ea horrekin pizkatxo bat lortzen dugun... sartu da Frantzia? Zer dago Frantzia egiten? Que me estás comentando? Está justoa, tío. O sea... Ez talde egin dute, ez talde. Ona. Mama itia, eske justo gaztela gainera izan du hor matxina da hori, benetan. Kriston putada izan da hori. Kriston putada izan da hori. Vale, a ver, Ditugu 4.000 soldadu eskaz. Ditugu ez gehiago ez gutxiago 4.000. Bestera... Baketxuri
eskatu beharko dut, eta ez nuke nahi hori eskatu behar izatea. Txoen, joan gara goen bila, hemen bakarrik daudela. Egin artean behi gudetan dabiltzat horrentze bertan. Joan gara zuzenean dagoen bila, eta xatuko gara lurralde hauek bere ganatzen. Zuzenean, osea, hau, helburua betetzen baia. Kontuz dirua dekogu, beraz ondo. 1000 soldadu. Galtzen doazte. Primeran hor irabaziko inolako arazorik gabe. Vale, beste bat gartzelatua. 50 egun. Vale, 50 egun eta ematen digu denbora tropa batzu gehiago eramateko. Tamar egun. Lan lurrak beren gatzen joan ahala. Guretzako errezago izango da. Vale, ongi. Lasaitasun osoz. Vale. Bako gutorpak heltzea. Eta orain Aragoi benetan. Txune aguantatuko dugu. Cago en la leche, Aragoi kabroia. Ez ditu soldadu asko Aragoi egia esan da. Bueno, igual baditu. Ez pentsa ez dituela. 3000, 4000 eta piku, Hostia. Eta zer gure dau... Kapua. Zer nahi dut, Tarragona osoa? Osa, Tarragonako herria eta... Rendirse. Conde ladrón de Tarragona logra la villa de Tortosa. Era hemengo, ezta? Vale, Tortosa, fuera. Osea, ez naiz molestatuko. Mango diot villa de Tortosa. Osea, ez nago hemen molestolako... Ez nago horrelako molestiak izateko oraintxe bertan. Ja, arazo nahiko txo ditut. Tuko gola hemen... putada. Vale, orain gaztera etorri alden laguntzera, izango litzatekeela, la hostia, orain amatu duela matxina da hori. Jarri aldizkigun torropak, eta... Jo, eske 2000, 3000 eskasi ditu, be. Baitu, gugana doa datoste, uste dut. Venga, ondo. Ukaldu gula. Ez eta paliza desente eman diguten hasieran, hor. Lengokoarekin. Kolpe nahiko sakon eman digute. Oh, bai, akatu hauek mesedez. Lehenik eta behin. Ondo gaztela. Hori ikusten zaitu lagun. Ondo. Eta hain batu egiten bagara, ja la hostia. 2000, 5000 soldadu ja gara. Ondo. Eta hain. Eraso. Zin ditugu be baja asko jaso, baina bueno, behitu. Ikusten nola helburuak hartuta... Jo, zeirak dira ia, Hostia. Nola helburuak hartuta zuzenean joan da helburuetara harinago lortzen dugun gauzak.
Ez eta bajazko jaso. Epa. Tuko gara hau bere ganatzen. Ongi. Vale, listo. Ondo. Ofrecer la paz. Enviar. Heredero soltero. A ver, Ichon. ¿Cómo que heredero soltero? Princesa. Alcalde, pues eso. A ver. O esta bosta más ahí, pues listo ya. Sorry, pues escondo. Fíjate que está ese Ducado de Murcia. Crear. Ongi. Tropa aquí, txoin. Nik eta hain guzti hau fuera. Vale. Hau, kanpora. Eta horren emango diogu Murtziako dukatua. Gortean. Basuria, adibidez. Troba título hacendado. Ducado de Murcia. Enviar. Está listo. ¿Y por qué me dice heredera soltera? Si están comprometidos. Vale, baina zergatik hasieraz kontzen. Zergatatu da, apurtu dutela hor tratu haitxoen, goldeko dugu. Neko gora beratze izan da, burruk hau, baina azkenean guk irabazle atera gara. Izan behar den bezala, ekaguena letxe. Ongi. Naiz eta Tarragona galdu dugun, bueno, hau irabazi dugu, ez dagoela txarta, odena ondo doa, ez da, Steam igo dut. Zuen Steam igo nahi. Bala, odena ondo doa. Hobe ondo doa. Eta hobe ondo doa, zen badarama gordutxo bat, bueno. Jarriko desueltita baten. Insertar anuncio. Mario Bros. New Super Mario Bros. Vale, ongi. Ziban kuit. Vale, bau, dena ondo doalarik. Kusita, Egoin nobi, a ver, zer kontatzen digun, barkatu, ja, dida baten konprobatuko du, zer esaten digun gure laguna Egobi nobi. Gestor de vídeos. Honetan, gu nire 10 gauza nitaz. Zogut esan. Eta erantzuteko, ai, dios, ez esan dagoela eginda Google Plusetik. Mordun gero erantzungo dut. Google Plus kriston kaka da. Ez lekure izan da daukat. Laika boz. Ui, joder, noraino joan naizen. Vale, a ver. Ona, Espainiara goaz. Edo Nafarre resumara hobeto esan da. Bale, orain topak beste bat errekuperatu behar ditu, gaudelako biok, bai gaztela, bai neu gaude soldadu eta gaztela ni baino hobeto dago. Baina, bueno. Eta dirua be, diru errekuperatu behar dugu. El rey lo ve todo. El joven ha logrado la misión de mejorar la administración.
Perfecto. Hostia, hil zaigu emaztea. Ba, 6 emi eman dizkigu, joder, mesedez. Tar. Esposo, ondo, eskonduta daude ya, primeran. Con mi primo, jodete. Ai, venga, familiaren arteko... Binatera zitzaidan seme bat zela... Erretrasau, esango genuken retrasado mental, zeukala genoma bat gehiago, baina, basikoki azalduta. Gilegizko genoma zeukan hor bere buruan. Infantería ligera. A ver, infraestructura de la villa, infraestructura de la iglesia, torreones mejorados, prácticas comerciales, sin dudarlo. Está en infantería. Gero eta komertzio behagoa, gero eta hobeto diru gehiago guretzako. Eta hori, ondo datorkigu beti. Duba. Duba, beti zu kluba. Vale, urrengo burruka, ez dakit egingo dugunen, hemen esaten nun, ziurazki bai hau izango dela. Holan ja hemen deko gure Nafarrako gerrikoa eginda. Zorda. Vale, bat erditar arte edo egon goara, bizkatzat gehiago, orduan tardi edo. Holan izango da. Eta gero ja, errekau bat joatera egitera joan behar naiz, eta dirua hasi behar naiz hartzen nire kontuan, diru gabe daukadala. Zapoleta geratu zeidan bitrin ikusten den, bakoitzen benetan, flipau egiten dut bitrinarekin. Ez dut jakin nahi gero ama ikusten duenean. Ez pudu guztoko izatea, bestela, holan geratuko da. Por lo menos mololo mi esfuerzo, ekin zeik edaz. Ez dira oraindik ez dira sortu... Mariscal. Quiere casarse. Vaya hombre. Ba, zeu izango za hemen mariskala. Bai. Zeran da gure armada. Vale, ardo horretatik ondo. Hau. 7.000, vale. Saiatuko gara. Ba, espada gordeko dut. Suposatzen dut ez didala arrozurik emango. 1112 urtean goaz jada. Gortzen duen partida. Animo lagun, vale. Eta... tipo hau, ez dauka reclamaciones sobre Ducado de Badajoz. Lasai, orain desagertuko zarela. Come on. Ez. Bella. Enviar. Eta leskatuko dugu laguntza. Eta hartako gure armadatxoa. Mini armada. Hor Toledora bidaliko dugu. Zer esaten digun gaztela. Animo gaztela, esan baietz, mesedez. Por supuesto kontrare. Euskarrik asko gaztela. Lebak eta lan ateratzen ditu. Nik momentuz ez ditut aterako. 7.000 horiekin momentuz arazoak aurreztu nahi ditut, lebekin. Bueno, principios beharko niek bidaltzera tropak, El mayor mercado de Salvador quiere contratar rufianes para atemorizar a los campesinos que no pagan sus impuestos. Que no haga daño a nadie. Hombre, por favor, o sea, berdin zait pizkal gutxiago kobratzea. Azken finean diro irabazten gaude, joder. Ez eta baten bat mantendu beharra egotea, nahiago dut hori. Etorri, denbora egiteko. Salamanca no es España, Salamanca no es España. Los Sánchez. Ai, baia zebanita. Zenbat min egin duen. Baietz. Eta ez esan ez etz lagunat guzteo dakigulako egia dela. Salamanca no es España. Haze gorantziak, me cago en dio. Txikian nintzanean, edo orain... Hostia! Alde hortik.
Hostia, tú. Buah, chaval, se ha echarto así, garen. Hostia, chaval. Hostia, ¿qué hago yo ahora? Me rindo directamente, es que... ¿Seré que tengo armado en contra, tío? Soldado soberan. L'unica tera d'armada hau. Vale, osea, bertan bera utziko dute inbazio hau. L'unica tera da kriston armada hau, txabal. Kriston dirutza ordaindu diogu oraintxe bertan, Kristonekoa. Es que ezin nuen ezer egin armada horren kontra. Pero ni por el forro. Zergatik zaldea zerre lagun. Ambicioso. Eres un ambicioso. Título, otorgado la corona limitada, impuestos feudales, heredero, eta gainera diru gabe nago, vale. Zenbat soldadu izango liratezke. 1000 momentuz. Solicitar excomulgón, encarcelar, 44%. Zaila dago gauza, saiatu naiteke garen kontra egitea. Hauek ez pentsa, tipo honek ambiziosoa da, igual kentzen diot levocar titulo. Eta emango diot beste bateri, osea. Osea, toren joango daiz beste kortez hau baten gana. Eta emango diot berari betu. Adibidez, neskato neri, otorgar titulo. Ducado de Aragón. Y ya está. Eta kendu zaitut erditik. Tontolapiko. Y ya está. Eta lan kentzen dira batzutan movidak. Me cago en dio. Eta rein dirua behar dugu. Lasai, dirua badatorrela. Lasaitasunez. Node matxirena bat izaten ari dira. Eta hauek, datozte, osea, etorri dira... Jo, kenduko dut beta horreko, bartalko. Osea, Valentzia dago irlak konkistatzen. Joder, Eskozia argiago ikusten da orain bat batean. Hori, batzutan, argitasuna. Batzutan, dukaduak eta ardekoten jendea, bakoitza duka bere armada eta erregari dekona, bale? Kasu honetan gugala erregea deko gula armada eta leben armada. Bale, beraien armada partea, batzutan erabiltzen dute, olakoak egiteko, kasu honetan irlak konkistatzeko. Guk dirua ez deko gunen, haiek bakarrik joaten dire eta konkistatzen dute. Eta pista. Hauek nahiko potente da. Claro, eske almoharabeak oraindik oso potente daude. Eta oraindik ezin dugu... Almoharabeak pizkat bera joan behar dira oraindik. Denborarekin. Hauek banatu behar zaien, bueno, en fin, matxina batzuk izan behar dituzte. Momentuz. Vale, eskonduko da. Si. Dara corona, impuesto feudal. Revocados títulos de vasallos. Falta ponerse a la guerra. Ez nahi sartuko, ez tokat ez da tiruri.
Kurbiletik jarrituko dugu. 3000 soldado dira. Hombre, gauza da... Osea, gurekin posik dagoela neskatua. Mariscal. Había uno que quería ser mariscal. Canciller, mayordomo. Mayordomo. Ba, antxo jarriko dugu ziurazki. Agundeko gurekin. Era orgulloso, avaricioso. Nire palo. Antxo jarriko dugu, bai. Gainera, dirurik ez dekogu, baina bueno. Oh, hilda erregea. Uf. Vale. Hobetuko dugu lehenik eta behin. Ditxoine, segundutxo bat. Administrazioa. Entzerta pizkat denek egongo direlako gure kontra. Orduan pizkat posteko beharro da denek, ez dakit... Vale, bertiko hori ondo datorkigu. Enviar regalo. Joder, 142 moko hauen dio. Horrekin bizkatazten duen gure kontrako... Zeran da hau? Ondo gazte, ematen duen ondo gaztela. Joder, ba gazte hilda gure erregea, ez pentsa, Bat, hostia. Alkogu momentu zeko golaba bakarra. Txoin, minagozko... Ah, claro. Claro. Jo, bagazte hilda gure, Gure erregea, urreita, zenbat urte. Berrogei, joder. Gure basaioak pizkat kabratuta daude gurekin. Bai, momentuz jaitsiko dut, hain harin izan denez aldaketa. Topak pizkat galdutko ditut, baina askatasun pizkat emango die gure basaioei eta hori pizkat postuko die gurekiko. Bale, orduan nola baitean pizkat lagunuko digu momentuz. Nago korto, moida guztoiek, gero pizkanaka gora joango direra. Ah, claro. Erregeak aldatzea... Elvira, sois un farsante alcalde de García de Mérida. No me chantajearán. Ah, toma por culo. Vale. Zeratuko niz. Mariscal. Perdón, canciller. Cobarde! Hau, eskat posteko. Gaztela zelan dago gurekin posi, bale, pas laguntzea. Mesedes. Eta favorez. Ustetuko litzaiguke ire laguntzak izatea. Gaztela maitatua. Matxina da honen kontra. Eskerrik asko. Ia, bueno, ez dira soldado asko gainera, así que, bueno. Zaiatzen ari dira birkonkistatzen nahiek. Epa, beste mazotzi soldado ditugu. Ondo, gabilondo. Gora eta gora beti, aigora lapurdiei euskarak bizi gaitu eta bizi bedi. Gorantzan doa, agudo kapitala. Nor? Ducado de Tolosa. Osea, benetan, Tolosak guda deklaratu gaitu. Tolosa.
Zer gure dau Tolosa? Gartzen badugu, zer eman behar diogu? Duque Blasio el Cruel logra el reino de Navarra. ¡Sí, los huevos! Ze gehiago, flipauta da uste dut, ez? Beste laba bat. Gure odolekoarekin ezkondu behar duguna. Gure odoleko norbaitekin. Ongi, eta gure alaba, concertar matrimonio. Zeko, vale, concertar esponsales. Sara, princesa Hermesia. Zenbat urte dituzu? Bat. Joder. Zin dugu zurekin? Vaya. Urte bakarra duelarik. Al dulce príncipe Elvira, la paz sea contigo, decido aceptar. Vale. Eta da... Navarra. Orduan, itxoin zen. Príncipe de Castilla. Egon. Wow, lortu dudana. Ba, igual alaba hau saiatzen gara hiltzen, Fíjate lo que te digo. Tú para matar, ¿no? Es hijo de príncipe, me cago. Lo encarcelamos y lo guillotinamos porque hau dago eskonduta Gaztelako, ojo, Gaztelako herederoarekin. Osea, eta gainera gaude matrilinealean ustut jarri dudala. Hostia, qué fuerte, chaval. Benetan lortu dudala, Oli. Benetan. Tiene todos los súbditos en 40. Es que egin dezaket, baina oraintxe bertan ez da momentu egokiena. Me temo. Wow. Vale, ba, beste hauek. Tolosa, balin eta badator. Tolosa jauna. 2000 eta piku ziren. Atera dira bakarrik ardiak, bueno. Berdin dago. Hor dator Tolosa jauna. Vale. Bukatu da. Nengo duguna izango da. Ja, laguntzen gaituen. Beste 100 soldadu gehiago. Eta ya, los míos, lamento no poder ayudar, me cago en la puta. Es que Tolosa, bidali ditu lau mila eta piku soldadu, ez da broma, Zea nahiteke... ezakit nola egin oso ondo. Jo, baina dira sordut. $165, me cago en la puta. Piedad, piedad, divina piedad. Ezin dut galdu, eta hauek hau daude konkistatzen benetan. Beste 4.000 gehiago.
¿Cómo pretendes que yo gane contra eso? Cho. A mí ya soldado direla. Eta gaina renditu baiten banaiz. Tipo honek. No, complot para matar. Venga, saiatuko gara. Saiatuko gera gira. Gare gara gire gera. Benetan. Sin duda eres Eregin armado y en contra, tío. Sí, hostia. Segundo bat lagunok. Bale, lagunok, barkatu, jauzida, ez daki zergatik jauzida, dauka bitrinak, ez dauka... Geratzen da un poco raro, jarrita, eta jauzi dira, eta egin da hasta una rajela de Dios, cago en la puta. Hau ez dakit nola egin. Egia esan da. Behar bada hemendik utziko dut, egingo dut un... guardar partida YouTube bat zegoen bat hortik. YouTube bi, berdin zait, hor gordeko dut. Eta esatuko nahi zau konpontzen, kameraz kanpo, edo alde batetik edo bestetik hartzen, eta pizkat aurrera eramaten. Edo gutxienez hau elkerta ez dadila, bale? Orduan, salir, aceptar. Orduan, besterik gabe, espero zuen guztok esatea gaurko zuzena, guztok esan bauzuen, baki zuzen behar duzuen, eta besterik gabe, urrengo arte lagunok, agur!